Ya, kaixo, egun on guztioi. Eskerrik asko benetan ona hurbiltzeagaitik bilduk egingo duen agerraldi honetara, bai? Gaur bildu eskerraldean aurkestera gatoz berriro ere langile eta herritarren udalerri historiko honetara. Egun kilometro merkatal gehien duen zonaldeko bat dugu Europan. Eta aldi berean enplegu suntsipena eta prekaritatearen eredugarria dugu. Hiri eta auzoetako saltoki txikiak desagartzen ari dira eta horrek da zalantzarik gabe herri honek dituen gauzari txarrena. Denda txikiak iztea, saltoki txikiak iztea. Merkatalgune hauetan bizi berri ditugu hainbat kaleratze zalantzarik gabe. Hementzen ari dira lanean soldata minimorekin milioi lagunetik gora. Kontratu prekariorekin bizi behar diren pertsonak, behinbenekotasunera eta babesgabetasunera zigortuta oso. Herri honetan berton ikusi ditugu desindustrializazioa eta langabezia salatzeko protestak baita zerbitzu sozial duinak ezigitzeko mobilizazioak. Bildu osatzen dugun gizon emakumeok egungo eredu ekonomikoa eta sozialaren kontrako benetako alternatibak eskaini nahi ditugu. Lehenengo eta behin, enplegu gehiago eta baldintzak hobeak sortzea posiblea delako. PSOEk eta PNVek adostu duten lan erreforma eta murrizketen aurrean. Bigarrenik, erakunde publikoek kalitatezko zerbitzu sozialak eskaintzeko erantzunkizuna dutelako. Zerbitzu duinak, murrizketarik gabekoa eta pentsio sistema sendoa. Are gehiago krisialdi egoera honetan pobreziak, bazterketa soziala eta beretzetik kaleratutako jende kopuruak gora egiten duenean. Honen aurrean, zerbitzu sozialak indartu beharra dago, bai hezkuntza, osasungintza eta zaintza, kudeaketa publikoaren bitartez eta baliabide nahikoerekin. Aldi berean, Gema Zabaletak Eusko Jaurlaritzako sailburuak laguntza sozialei eginiko murrizketak geldiarazi behar dira. Bildurentzat, zerga politika aberastasuna banatzeko oinarrizko lanabeza da, gure babes sozialeko sistema indartzeko. Hau da, fiskalitatearen bitartez gizarte zuzenago eta justokoa sortuko dugu. Gehien dutenak, gehiago ordaintzen dutenak izan daitezela. Zerga eredu berria progresibo izan beharko da alabearrez. Pertsona fisikoen errenten gaineko zerga diru sarrera altuenei igo behar zaie eta tarteak birketa orekatua bermatzeko banatu beharko dira. Horrek aurrezkien errentek soldatapekoen errenten aurrean dituzten privilegioak bukatu behar ditu. Egungo zerga ereduan bereziki lotsagarria da PSOEk, PPek eta PNVek kendutako ondare zerga. Herri honetan, 9 milioitako euro gorako ondasunak dituzten ehundaka magnaten milaka eta milaka euro ingresatzeari utzi diote erakunde publikoek. Bestetik, PNVek, PSOEk eta PPek sozietate zerga murriztu nahi izan dute. Krisialdian etekin eskandalagarriak dituzten enpresi zerga barkatuta. Enpresa handiak pozik daude, batetik PNVek eta PSOEk kaleratzeak errazteko lan erakundeak erreformatzen dituzte, eta aldi berean, enpresa buru handien zergapetzea aritzen dute. Zergetako iruzurrekin bukatu beharra dago. Fiskalitatea ez da birketarako formula soila, justizia sozialerako bidean aurrera egiteko bitartekaria baizik. Zapaldutako langileen eta desberdintasunen aurrean bestelako eredu sozioekonomikoa lortzeko asmoz. Horregaitik diogu, premiazkoa dela zerga eredu berria sustatzea. Bilduk proposatzen duen fiskalitatea prozesiboari lotuta. Pertsona fisikoen errenten gaineko zerga errenta altuenei igotzea. Ondare zerga berreskuratzen etekin handiak dituzten enpresei sozietate zerga igotzea eta euskal herritarrei milioika euro lapurtzen dizkien iruzurrekin amaitzea. Hori dela eta, bozkatu bildu.